Kaixo entzule, ongi etorria Radio Venceremos podcastera. Alberto Matxain naiz eta saio honetan Euskal Herria eskuin muturra eta borroka antifasistari buruz ariko natzaizu. Hasteko, galdera bat egin nahi dizut. Zer da eskuin muturra? Gehiegitan, eskuin muturra edo fasismoa bezalako kontzeptuak era erinean erabiltzen dira, zorroztasunik gabe. Jakingo zenuke eskuin muturra definitzen eta bere mugak marrazten? Ez da erraza, ez da? Akademia bera ere ez da ados jartzen eskuin muturra definitzerako garaian. Termino orokorretan, eskuin muturraren korronte gehienak batzen dituzten ezaugarriak hauek dira. Izaera iraultzaile eta antidemokratikoa, muturreko autoritarismoa, autofilia eta alterofobia, hau da, gurearen valorizazioa eta bestearekiko beldurra. Jendarte itxi eta homogeneo baten ideala, nazioa dekadentzian egotearen ideia eta salbatzaile rola bere egitea, purifikazio misio bat bere eginez, dekadentziaren eragiletzat jotzen diren hoien kontra, eta azkenik gezurraren eta konspirazio teorien erabilera masiboa. Fase historiko honetan, eskuin muturraren helburua ez da diktadura klasikoak ezartzea, boterea eskuratu eta demokraziak ustutzea baizik, demokrazia itxurako autokraziak ezartzeko. Aurreko saioren batean aipatu dudan bezala, adibide osatuena El Salvador da. Eskuin muturrak estatu garrantzitsuak gobernatzen ditu, Estatu Batuak Italia edo Argentina adibidez, eta aurreko astean Txileko presidentetza eskuratu zuen. Frantzian gobernua eskura dauka eta Alemanian eta Erresuma Batuan gero eta indartsuagoa da. Munduko eskuin muturrek gobernu garrantzitsu gehiago eskuratzen badituzte eta fase historiko hau hamarkada bat edo bi luzatzen bada, noraino iritsiko dira, ze mundu jasoko dute belaunaldi berriek? En los años 90 el porcentaje de población extranjera en nuestro país era más o menos 1 o 2%. Hoy estamos asistiendo a millones y millones de personas que vinieron desde los años 90 hasta ahora, alentados por el bipartidismo. Ya desde los años 90 se han abierto nuestras fronteras. Por lo tanto, si de 47 millones de habitantes que tiene nuestro país, pues más o menos más de 7 millones, porque tenemos que tener en cuenta la segunda generación, 8 millones de personas, pues son personas que han venido de diferentes orígenes en un muy corto periodo de tiempo y por lo tanto pues es extraordinariamente difícil que puedan adaptarse a nuestros usos y costumbres, pues lo que estamos viendo son las consecuencias que estamos viendo, que nuestra sociedad está cambiando, que nuestras calles en muchas ocasiones no son de los españoles, que muchas plazas no pertenecen a quienes siempre pertenecieron, que la tranquilidad de muchos pueblos, de muchos barrios y de muchas plazas pues también ha cambiado y también no es la misma y por lo tanto pues nosotros pensamos que esto, lo decía antes Samuel, hay una solución mala y una solución menos mala, ¿no? Y por lo tanto todas estas millones de personas que han venido hace muy poco tiempo a nuestro país y que no se han adaptado a nuestras costumbres y en muchísimos casos además han protagonizado pues escenas de inseguridad en nuestros barrios y en nuestros entornos, pues tendrán que volver a sus países. Esto será pues un proceso extraordinariamente complejo de remigración, pero que nosotros apostamos por ese proceso de remigración porque pensamos que hay algo más importante que preservar y que además tenemos el derecho a querer sobrevivir como pueblo, ¿no? Oraintxe entzun duzuna Rocío Demer da, Voxeko bozeramalea, eta adierazpen hau aurtengo uztailan egin zuen. Ondoren, ukatu zuen, 8 milioi migrante eta bere ondorengoak deportatuko zituztela esan izana, baina esan zuen. Ziurrenik, Obertonen leihoa eskuinera mugitzeko helburuarekin bota zuen astakeria hura, alderdi ultrako aurpegi publikoek askotan botatzen dituzten hoietako beste bat alegia. Afera lehen aipatu dudana da. Boterea eskuratuko balute eta nazioarteko testuinguruak lagunduko balie, noraino iritsiko lirateke? Gaur egun, mendebaldeko herrietan eskuin muturrak 3 etsai ditu. Batetik, gutxiengoak eta jendartean ahultasun posizioan dauden sektoreak. Hau da, homosexualak, transpertsonak, etorkinak eta pobreak. Eskuin muturraren bigarren etsaia,
Gutxiengoei eta sektore zaurgarri hauei babes politikoa eskaintzen dieten mugimenduek osatzen dute. Hau da, ezkerra, mugimendu feminista, LGTBI eskubideen aldeko mugimendua eta beste batzuk. Eta hirugarren etsaia, estaturik gabeko nazioak gara. Gaur egungo testuinguruan, mendebaldeko jendarteak krisian daude. Hamarkadak dira neoliberalismoa bizitza eta lana prekarizatzen ari dela. Prekarizazio testuinguru honetan, herrialde pobretuetatik mendebalderako migrazio fluxu bat ematen ari da. Eta bestalde, azken urteotan, mugimendu feministak eta LGTBI mugimenduak konkista garrantzitsuak lortu dituzte. Guzti honen kontra erreakzio bat sortu da. Eskuin muturrak sustatua eta eskuin muturra berak kapitalizatzea lortzen ari dena. Euskal Herrian joera hauek apalagoak badira ere existitzen dira. Izan ere, Euskal Herria ez da irla bat. Nazioartean oldarraldi erreakzionarioa bizitzen ari gara, eta eskuin muturrak gero eta botere gehiago dauka. Estatu Batuetako gobernutik eta sare sozialen jabetzatik, bigarren mundu gerraz geroztik eduki ez duen eragiteko gaitasuna dauka. Europan, migrante pobreen kontrako jarrerak eta honekin lotuta islamofobia gero eta gehiago hedatzen ari dira. Maila politikoan, bi haustura somatzen dira. Belaunaldi haustura bat eta genero haustura bat. Eskuin muturrak batez ere gazteen artean aurkitzen du babesa, eta gizonen artean nabarmen indartsuagoa da emakumeen artean baino. Euskal Herria lotuta duten bi estatuetan, Frantzian eta Espainian, egoera delikatua da. Frantzian eskuin muturrak aukera errealak ditu presidentetza eta gobernua eskuratzeko, eta Espainian Vox gero eta indartsuagoa da. Euskal Herrian egoera askoz hobea da, inguruko herrialdeetara begiratzea besterik ez dago. Baina kezkatzeko arrazoiak badaude, duela 10 urte ez zeudenak. Obertonen leihoa eskuinerantz mugitzeko tentsioa dago, eta fenomeno honi aurre egin behar zaio, eraginkortasuna bilatuz. Hauek dira antzeman daitezkeen joera nagusiak. Lehenengoa, migrante pobreen kontrako jarrera zabaltzen ari da, segurtasunaren izenean, gizon magrebiar gaztearen figuran fokalizatuta. Bigarrena, lehenengoarekin lotuta, eskuin muturraren tesi batzuk bere egiten ari da. EAE eta Nafarroako patronalek inmigrazioaren alde egin dute, baita Diario de Navarrak, El Correok eta Diario Baskok ere, oso era agerikoan gainera. Confebaskek eta zenek diotelako, inmigrazioa behar dela hazkunde ekonomikoari eusteko. Beraz, printzipioz, EAJak eta UPNek ez dute Voxen diskurtsoa bere egingo. Baina EAJ jada segurtasun faltaren afera gain dimentsionatu eta multirreinzidentziaren afera zentroan jartzen ari da. Migrante pobreenak estigmatizatuz eta irtenbide punitiboak gogortzea planteatuz. Onura politikoa ateratzeko helburuarekin. Hirugarrena, eskuin muturra ordezkatzen duten alderdien indartze bat da. Voxen indartze posible bat Nafarroako herriberan eta bateratze nazionalaren indartzea Ipar Euskal Herrian. Gogoratu behar da, 2024ko hauteskunde europearretan, lehen aldiz, Le Penen bateratze nazionala lehen indarra izan zela Lapurdi, Baxe Nafarroa eta Zuberoan. Eta laugarrena, polizien eskuin muturreratzea, batez ere ertzaintzarena.
Eta galdera da, nola aurre egin eskuin muturraren hazkundeari? Ezer baino lehen, beharrezkoa da errealitatearen diagnostiko zehatza edukitzea. Eta errealitatea da, Hego Euskal Herrian eskuin muturra oraingoz residuala dela. Voxek eta Alderdi Popularrak babes sozial gutxi daukate, eta hemen ez dago neonazi talderik. Arrazismoa badago, baina ez dago supremazismo txuririk. Eta oraingoz behintzat, arrazismoa ez da gehiengoen botoaren norabidea determinatzen duen aldagai bat. Oraingoz behintzat. Baina errealitate hau urte gutxitan aldatu daiteke. Jendartea abiadura bizian aldatzen ari da, eta bizitzaren eta lanaren prekarizazioak, segurtasun falta sentsazioa areagotzeak, nazioarteko eskuin muturraren eragin ideologikoak eta beste faktore batzuek euskal jendartearen eskuin muturreratze bat eragin dezakete. Baina aldi berean, Euskal Herrian gehiengoak antifaxistak dira, ezkerrekoak eta aurrerakoiak dira. Beraz, borrokarako oinarri bat badago. Nire analisiaren arabera, antifaxismoak eskuin muturrari arrakastaz aurre egin nahi badio, borroka antifaxistaren helburua eraginkortasuna izan behar da. Eskuin muturrari babes soziala irabaztea eragotzi behar dio. Eskuin muturraren ideiak jendartean zabaltzea borrokatu behar du. Antifaxismoak gutxiengo zaurgarrien alde egin behar du. Pobreen, migranteen eta LGTBIQ+ kolektiboaren alde, zalantzarik eta kontzesiorik gabe, inor baztertu gabe. Eskuin muturraren kontrako borroka esparru ahalik eta gehienetan eman behar du. Esparru instituzionalean eta kale, lantoki eta ikastetxeetan. Esparru ideologikoan eta mobilizazioaren esparruan. Nire analisiaren arabera, antifaxismoaren ardatza, oinarria, ezkerreko proiektu politiko sendo bat mahai gaineratzea da. Proiektu honek, langile eta herritar masa zabalek ulertuko duten eta ongi ikusi dezaketen eskaintza politikoa planteatu behar du, gehiengoen bizi baldintzen hobekuntza eta gutxiengoen eskubideen onarpena eta defentsa uztartuko dituena. Eskuin muturra ezkerraren kolapsoa zelikatu ohi da. Ezker sendo eta sinesgarri batek eskuin muturrari bereganatu ditzakeen sektore sozialak murriztuko dizkio. Nire iritziz, Euskal Herrian badugu ezkerreko proiektu politiko sendo hori, eta nire irakurketaren arabera, proiektu horretatik abiatuta, jendartearen masa zabalekin konektatuz, eskuin muturrari instituzioetan, kalean, esparru soziosindikaletik eta maila ideologikoan aurre egin behar zaio. Bestalde, antifaxismoak ahalik eta eraginkorrena izan nahi badu, elkarlana behar du masa zabalekin konektatuko duen proiektu sendo horren inguruan. Elkarlanak antifaxismoa indartu egiten du, elkarren arteko talkak ahultzen duen bezala. Eskuin muturra ez direlako soilik kanpotik etorritako talde edo pertsonai faxisten bisita puntualak. Eskuin muturra mehatxu handi bat da. Migranteen masa deportazioarena, ikusi nola izatzen dituzten estatu batuetan. Eskuin muturra sektore publikoaren desagerpen drastikoaren mehatxua da, ikusi Argentinan gertatzen ari dena. Eskuin muturra emakumeen eta LGTBI kolektiboa osatzen duten pertsonen kontrako mehatxu bat da. Eskuin muturra feminismoaren, LGTBI mugimenduaren, independentismoaren eta oroar ezkerraren kriminalizazioaren eta pertsekuzioaren mehatxua da. Eskuin muturreko taldeen biolentziaren mehatxua da. Autokraziaren eta mozorrotutako diktaduraren mehatxua da. Eta azkenik, Euskal Herriarentzat eskuin muturra mehatxu existentziala da.
Elkarlanari dagokionean, tamalez, epe motz ertainean ez dut aukerarik ikusten. Mugimendu sozialistak eta beste batzuk egoeraren analisi guztiz okerra egin eta ez dutelako inolako intentziorik ekintza bateraturik planteatzeko. Kontrakoa, planteatzen dutena EH Bildurekin konfrontatzea da. Goazen EH Bildu eta Mugimendu Sozialistaren posizioak aztertzera. Azaroan, EH Bilduk faxismoaren kontrako manifestazio nazionala antolatu zuen. Manifestazioaren karira egindako prentsaurreko batean, frankismoaren eta estatuaren biolentziaren zenbait biktima lagun zituela, Arnaldo Otegik EH Bilduren posizioa azaldu zuen. Pero también somos muy conscientes de que existe un riesgo cierto que atraviesa Europa y buena parte del planeta, que es el riesgo del nuevo autoritarismo, del nuevo fascismo. Euskal Herria Bildu forma un bloque popular que tiene memoria y que tiene una enorme responsabilidad histórica. Y la vamos a ejercer. En primer lugar, tratando de prevenir que ese bloque reaccionario que se asoma tanto en el Estado francés como en el Estado español no llegue. Y ese será nuestro trabajo, ese es el trabajo que desarrollamos todos los días. Pero en cualquier caso, entendemos que este es un país que se tiene que preparar para un escenario de avance o para un escenario en el que el bloque reaccionario llegue a ese estado. Y lo vamos a hacer con el estilo de Euskal Herria, con el estilo de Euskal Herria Bildu. Para Euskal Herria Bildu al fascismo no se le hace frente ni desde la improvisación, ni desde el individualismo, ni desde las respuestas tácticas, en ningún caso. Al fascismo y al autoritarismo se le hace frente en términos estratégicos. Y nuestro estilo, que es el estilo de la responsabilidad, es también el estilo de la movilización y la organización popular, de la disciplina, de la memoria colectiva y de la actividad colectiva y no individual, de hacer el esfuerzo en términos de país, en términos de nación, en términos de colectivo. Ese es nuestro estilo: movilización y organización popular y respuesta estratégica a los nuevos retos, incluido el del autoritarismo. Aste pare bat beranduago, Otegiren beste adierazpen batzuei erantzun gisa, Diario Sozialistan argitaratutako iritzi artikulu batean, Kolitzak zera adierazi zuen. Nuestro modelo, por mucho que Arnaldo quiera convencer a alguien de lo contrario, es un antifascismo radicalmente democrático y de mayorías. Y es precisamente porque tenemos memoria, por lo que sabemos que al fascismo no se le puede dejar avanzar en la calle y en el plano de la propaganda si no es pagando un altísimo precio. Nosotros hemos apostado por un antifascismo de mayorías vinculadas a las minorías que están dispuestas a jugársela en la calle para bloquear la criminalidad escuadrista. Errespetu osoz, nik flipatu egiten dut horrelako planteamenduekin. Euskal Herria minimoki ezagutzen duen edonork daki, mugimendu sozialistaren ildoak ez duela inondik inora gehiengoen babesa edukiko. Baina tira, Kolitzaren ametsak horrela jarraitzen du. Esas mayorías antifascistas que apoyan al antifascismo de calle son las que Otegi y su grupo pretenden liquidar con sus maniobras discursivas sobre un antifascismo domesticado y teledirigido por burocracias de partido, que dé la espalda a los que arriesgan y que deje vía al escuadrismo, hasta que estos salvadores profesionales tomen a Ajuria Enea y conviertan a la Ertzaintza en un cuerpo policial de Netflix. ¿Qué pretenden estos señores? ¿Que nos quedemos de brazos cruzados esperando a que nos apuñalen en el metro, nos humillen en nuestras calles o nos echen de nuestra casa a golpes? En una cosa tiene toda la razón Arnaldo. Aquí hay dos modelos de antifascismo en pugna. Eta aurrerago, zera esaten du. Desde el movimiento socialista tenemos claro que solo es posible un amplio frente antifascista si este es dinamizado por el bloque revolucionario radical del proletariado. Por eso vamos a apostar por articular un gran bloque mayoritario y eficaz, de clase e independiente de la burocracia estatal. Eta abar luze bat. Arrazoia du Kolitzak, bi eredu daude, batetik fronte zabalarena eta bestetik fronte murritzarena, fronte zabalarekin konfrontatu nahi duena. Mugimendu sozialistaren hildo antifasistan sakondu nahi baduzu,
Hildo komunista eta antifasismoa dokumentuaren azken puntuan azalduta dago. Nik bezala bizio arraroak badituzu eta errealismo magikoa gustoko baduzu, irakurtzera animatzen zaitut. Lotura saio honen deskribapenean aurkituko duzu. Labur bilduz, EH Bildu eta Mugimendu Sozialistaren posizioak bateraezinak dira. Hori garbi dago, ez dago elkarlanerako aukerarik, ezta sikiera dinamika osagarriak garatzeko ere. Beraz, nire iritziz, antifasista orok gure buruari galdetu behar dioguna zera da. Bi posizioetatik, zeinek dauzka eraginkorra izateko aukerak? Nire irakurketa hau da. Gaur-gaurkoz, EH Bildu ezkerreko koalizio indartsua da. Inoiz baino babes sozial handiagoa dauka, inoiz baino udal gehiago gobernatzen ditu, eta aurreikuspenek igotzen jarraitzea ematen diote, EAen eta Nafarroan, EAen EAJari hegemonia lehiatzeraino. Hau horrela da, besteak beste, EH Bilduk masa ezkertiar eta abertzaleen zentzu komuna irakurtzen dakielako. Masa ezkertiar eta abertzaleei hurbila zaien eskaintza eta jardun politikoa garatzen asmatu duelako eta zintzoa delako. Hau oso importantea da. Hortan datza EH Bilduren arrakasta. Baina antifasismoa EH Bildu baino asko zaratago doa. Antifasismoa oso anitza da. Eta beti ere nire analisiaren arabera, espazio instituzionalean eta soziosindikalean antifasismoak bat izan beharko luke. Bere aniztasunean eta bere kontraesan logikoekin, elkarren osagarriak diren dinamikak garatu beharko lituzke eskuin muturrari aurre egiteko. Kolitzak bere aldetik zera dio. Nosotros hemos apostado por un antifascismo de mayorías vinculadas a las minorías que están dispuestas a jugársela en la calle para bloquear la criminalidad escuadrista. Kolitzaren analisia akatsa evidentea da. Euskal Herrian ez dago Kolitzak planteatzen duena babestuko duen gehiengorik. Ez gehiengorik, ez da gutxiengo esanguratsurik ere. Eta ondorioz, Mugimendu Sozialista eta hurbildu ahal zaizkionak ez dira gai izango gehiengoen babesa lortzeko. Baina nondik ateratzen dute haien ildoaren inguruan gehiengoak artikulatu ditzaketela. Benetan, ez dakit ze Euskal Herrian bizi diren, baina desde luego ez dira bizi ni bizi naizen Euskal Herrian. Bada gauza bat, errealitate aldatu nahi duen oro obsesionatu behar duena. Eta zera da, jendartean termometroa ahalik eta hoberen jarrita edukitzea. Eta garbi dago, Kolitzak eta Mugimendu Sozialistak ez dutela termometroa ongi jarrita euskal jendartean. Haien estrategia eta hildo antifasista ez dira hurbiltzen Euskal Herriko gehiengo herritar eta langileen garai historiko hontako zentzu komunera eta aldaketa nahietara. Eta ondorioz, Mugimendu Sozialistak ez du gehiengoen babesik jasoko. Kolitzaren eta Mugimendu Sozialistaren planteamendua ez da errealitatean oinarritzen, pentsamendu magikoan oinarritzen da. Hortaz, antifasismoak ahalik eta eraginkorrena izan nahi badu, elkarlanean aritu behar da, masa zabalekin konektatuko duen proiektu politiko sendo baten inguruan eta agenda sindikal eta sozial ezkertiar baten inguruan. Eskuin muturrari instituzioetatik aurre egin behar zaio. Badira kontrakoa pentsatzen duten antifasistak. Nire ustez, analisia akatsa handia egiten dute. Adibide argigarri bat jarriko dut. Goazen Brasilera. Brasilek 215 milioi biztanle ditu.
Latinoamerikako potentzia ekonomiko garrantzitsuena da. Jair Bolsonaro 2019tik 2023 arte herrialdeko presidentea izan zen. Pandemiari aurre egiteko neurrien kudeaketa kriminala egin zuen. Izan ere, Bolsonaro negazionista hutsa zen. Estimazio ezberdinen arabera, 100.000 eta 400.000 pertsona artean hil ziren Bolsonaroren gobernuaren arduragabekeriaren ondorioz. Bestalde, Amazonas oianaren deforestazioa mugatzen zituzten neurriak altxatu zituen. Jubilazio adina igo zuen, hezkuntza arloko aurrekontua izoztu zuen, eta programa bat martxan jarri zuen, bigarren hezkuntzako ume eta nerabei zuzendutako eskola zibiko-militar berriak irekitzeko. Herri indigenen lurretan meategiak eta proiektu agroindustrialak martxan jartzeari erraztasunak eman zizkien. Behin eta berriz LGTBI komunitatearen eta mugimendu feministaren kontra egin zuen, eta armen jabetza eta eramatea liberalizatu zituen. Bi 2022ko urriko hauteskunde presidentzialetan, ezkerra eta eskuineko alderdi txiki batzuk batu ziren Bolsonarori aurre egiteko. Lulak ozta irabazi zuen, oso gutxigatik. Bolsonaro estatu kolpe bat ematen saiatu zen eta orain preso dago, 27 urteko espetxe zigorra betetzen. Baina ezkerrak instituzioetan aurre egin izan ez balio, ziurrenik Bolsonaro Brasilgo presidentea izaten jarraituko zuen, eta eskuin muturreko politiketan sakontzen jarraituko zuen, Brasilgo langile eta sektore humilenen kontra. Beraz, bai, eskuin muturrari hautesontzietan eta instituzioetan aurre egitea ezinbestekoa da, eta oraindik nahikoa argi gelditu ez bada, entzun datorren kortea. Hau da Dani Esteve neonaziak, Desokupa enpresaren jabeak, duela aste batzuk bere jarraitzaileei zuzendu zien mezua. Este señor, acordaros, va a convocar elecciones en el 2026, buscará la fecha más incómoda, un puente, quizás el verano otra vez para presentar las elecciones. Pues bien, os adelanto mi pequeña y mi humilde opinión. Pongan la fecha que pongan para esas elecciones, tenéis que poner una balanza. Imaginaros por lo que sea, que las vuelve a poner en vacaciones, ¿vale? Y que toca justo cuando tú estás de vacaciones y tienes comprado un viaje. Hacerme caso, perder el viaje, renunciar a vuestras vacaciones, yo lo haré el primero. No podemos dejar de votar en las próximas elecciones. No podemos dejar esto en el voto por correo. Os lo pido de corazón. No dejemos de votar en las próximas elecciones. Empezaros a plantear la opción de que este verano a lo mejor nos hemos de quedar aquí en espera de ese anuncio electoral. Y luego, cuando votéis, iros. O ya próximo verano. Pero... señores, o empezamos a hacer esfuerzos o vamos a volver a llorar. Vamos a volver a llorar. En nuestras manos está 4 años más con este tío. Nos hunden y luego todo serán lágrimas y quejas. Le hemos de dar la vuelta a la tortilla. Venga, cojones, que somos españoles, coño. Esa bandera es nuestra, ¿vale? Vamos a acabar el vídeo con un poquito de subidón. Me cago en los rojos. Es en lo que me cago, que siempre me sale bien. O sea, yo puedo tener estreñimiento, pero me acuerdo en un rojo y me voy por la pata para abajo. En fin, vamos a acabar el sábado como Dios manda. Vamos a darle la vuelta a esto. ¡Viva España, coño! Y ya nos iremos de vacaciones. Este tío lo sacamos sí o sí. Instituzioak botere esparruak dira. Politikak gobernuek garatzen dituzte. Legeak parlamentuek onartzen dituzte. Sartu hau buruan, eskuin muturrak ezin du bere proiektua garatu botere instituzionala eskuratu gabe. Ezkerrak instituzioak abandonatzen baditu, bere lekua eskuinak beteko du. Eta ezkerrak bere hauteslegoa dezepzionatzen badu, langile eta herritarrak dezepzionatzen baditu, espektatibei huts eginez edo ustelkeria kasuen bidez, bere lekua eskuinak eta eskuin muturrak hartuko dute. Beraz, antifasismoak ezker indartsua behar du instituzioetan.
botere eskuratzeko eta gauzak aldatzeko bokazioarekin, langile eta herritarren mesedetan eta estaturik gabeko nazioen kasuan, independentziaren bidean aurrera pausoak emateko helburuarekin. Borroka instituzionala, beraz, funtsezkoa da eskuin muturrari aurre egiteko. Espainiar eta Frantziar estatuetan, ezker independentistak paper bat jokatu du eskuin muturraren kontrako borrokan. EH Bildu funtsezkoa izan da, PP eta Vox azken 7 urteotan oposizioan mantentzeko. EH bai bere aldetik, Fronte Popular berriaren parte da. 2024ko hauteskunde legegileak eskuinari eta eskuin muturrari irabaztea lortu zuena. Euskal politikari dagokionean, eskuin muturrak ez du indarrik, baina bere ideiak jendartean penetrazio bat izaten ari dira, eta EAJ eta UPN segurtasun faltaren diskurtsoa bere egiten ari dira, migrante pobreen kontrako giroa elikatuz. Hori nola gelditzen da? Hori gelditzen da ezkerreko proiektu batekin. Hasteko, haien diskurtsoari ezkerreko diskurtso batekin aurre eginez, eta gobernuak eskuratzeko borrokatuz. Gobernu arduretatik, eskuin muturra eta bere ideiak ezkerreko politika garatuz borrokatzen da, gehiengoen mesedetan lan eginez eta herriarekin zintzoak izanez. Ustelkeriaren kontra kupidarik gabe borrokatuz, baina baita gezurraren eta gardentasun faltaren kontra ere. Espektatibei huts egiteak, ustelkeriak eta gezurrak mesfidantza eta etxipena eragiten dutelako. Batez ere, jende humilaren eta ezkerreko jendearen artean, eta horixe da herritarrek eskuin muturrarekin bat egiteko aurre baldintzetako bat. Esparru soziosindikaletik ere eskuin muturraren zabalkundea borrokatu beharra dago. Migrante langile eta pobreak auzo eta herri komunitateetan eta borroka sindikalean inplikatzea oso garrantzitsua da. Komunitate heterogeneo baina kohesionatuak garatzeko eta bertoko langile eta herritarren artean arrazismoa sortu edo zabaltzea ekiditeko. Nire ustez, Euskal Herrian ekosistema sozial eta sindikal egokia dugu horretarako. Esparru instituzional eta soziosindikaletik aurre egitearekin batera, eskuin muturrari maila ideologikoan aurre egin behar zaio. Euskal Herrian eskuin muturra ahula da, baina inoiz baino gehiago gure herria munduko joeren eraginpean dago. Euskal Herrian dugun ekosistema mediatikoa inguruko herrietakoa baino hobea izan daiteke, baina eskuin espainolak botere mediatiko handia dauka. Bestalde, eskuin muturraren eragiteko tresna oso garrantzitsu bat sare sozialak dira. Euskal Herrian ez dago influencer ekosistema propio bat, eta interesgarria izango litzateke Euskal Herriko ezkerrak espazio hori betetzea, jende formatuarekin eta narratiba sendoekin, hutsunea beste batzuek bete baino lehen. Borroka ideologikoarekin jarraituz, sareetan garatzearekin batera, kalean ere garatu behar da. Dinamika politikoekin, memoria ekimenekin, baina baita bizilagunaren, dendariaren edo senidearen matxismo, arrazismo, homofobia edota transfobiari datuekin eta argudio solidoekin aurre eginez. Borroka antifasistan oso garrantzitsua da gure posizioetatik hurbil ez dauden pertsonekin asmatzea. Jende gehiena ez da eskuin muturrekoa, baina eskuin muturraren ideiak hedatzen ari dira, eta badira herri eta langile sektoreak testuinguru honetan eskuin muturrera jo dezaketenak. Eta testuinguru honetan norbaiti arrazista, fascista edo matxista deitzea arriskutsua izan daiteke. Gure tesietara hurbildu beharrean edo inibitu beharrean agian urruntzen ari garelako. Eta susmoa dut jendea epaitzea gero eta eragin gutxiago izango duela. Gero eta gehiagori jada berdin zaielako fascista edo arrazista deitzea. Beraz, ziurrenik eztabaidan hobe izango da lenguai moralizantea,
besteak epaitzea eta etiketak errazegi erabiltzea ahal den heinean baztertzea, eta datuak baliatzea, eta pazientzia handia izatea, jendea ez delako egun batetik bestera konbentzitzen. Itziar Zigak horrela laburbiltzen zuen naizen argitaratutako iritzi zutabe batean. A menudo somos muy arrogantes, voy a hablar sobre todo como feminista. Corregimos a la gente y encima les reprochamos que estamos hartas de corregirles. Hermanas, sé que sonreís porque lo habéis hecho, pero nos toca ser pedagógicas, ser amables, seductoras incluso. Nos va el futuro en ello. Eta azkenik, faxismoaren provokazio puntualei erantzunak aipatu nahi ditut. Nire ustez, esparru honetan antifaxismoak inteligentzia beharrezkoa du. Eta hau diot, antifaxismoaren parte batek ez duelako inteligentziaz jokatzen. Bitokilesen deialdiari erantzuna paradigmatikoa da. Kolektibo ezberdinek antolatutako deialdi batean, 100 pertsonek, zabaldu ziren irudietan ikusi genituenak baina gehiagok, Bitokiles atzera eginarazi zuten. Lortu zuten eskuin muturreko probokatzaileak bere hitzordua bertan bera uztea eta ez agertzea. Bertaratu ziren antifaxisten garaipena izan zen. Helburua lortuta, jarrera ulergarri bakarra garaipena ospatzea zen, baina gero gertatu zenak ez du ez hanka, ez buru, eta ez dago azalpenik ikuspuntu antifaxista batetik. Zein da azalpena? Ez dago azalpenik, ematen du Bitokilesen presentzia eta deialdia ez zirela helburua, aitzakia baizik, eta garaipen hura guztiz desitxuratuta gelditu zen. Foko mediatikoa istiluetan zentratu zelako, espero zitekeen bezala. Eta ondorioz, garaipen hark babes soziala galdu zuen, eta hasieran babes sozial eta politiko handia zuen, ziurrenik gehiengo batena, baina galdu zuen, espero zitekeen bezala. Eta istiluen ostean atxiloketak iritsi ziren, espero zitekeen bezala. Norbaitek zeozer irabazi bazuen, nafar eskuina izan zen, munizioa oparitu ziotelako Asiron eta Txibiteri egurra emateko. Nire iritziz, zenbait sektorek hausnarketa autokritiko zorrotza egin beharko lukete. Eskuin muturraren kontrako borroka garrantzitsuegia delako hanka horrela sartzeko. Hau hasi besterik ez da egin, eta ezinbestekoa da analisian asmatzea, euskal jendartearen gehiengoak eskuin muturraren kontrako borroka babestu dezan. El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. El pueblo unido jamás será vencido. De pie cantar que vamos a triunfar. Avanzan ya. Amaitzeko, sintesi moduan, eskuin muturraren gorakadari eta eraginari aurre egiteko modurik eraginkorrena ezkerreko proiektu politiko sendo bat da. Herrian ongi sustraitua, langile eta herritarren gehiengoekin konektatzeko gaitasuna duena, eta ez dituena dezepzionatuko. Eskuin muturrari eta bere ideiei maila politikoan eta kulturalean aurre egin behar zaie. Instituzioetan, esparru soziosindikalean, ikastetxe eta kaleetan. Elkarlanaren bidez, dinamika osagarrien bidez, inteligentziaz, eraginkortasuna bilatuz, antifaxismoaren babes soziala indartu eta eskuin muturrarena ahultzeko helburuarekin. Bere ideia totalitario eta baztertzaileak higatu eta Euskal Herri libre, anitz eta integratzaile baten aldeko zentzu komuna gailentzeko helburuarekin. Eta helburu horri begira, testuinguru historiko honetan bada garrantzi berezia duen esparru bat. Batalla kulturalarena. Gigante gritando adelante. El pueblo unido jamás. Bueno, entzule, saio hau amaierara iritsi da. Beti bezala, espero dut interesgarria iruditu izana. Gogoratu Radio Venceremos podcasta, Mastodon bidez, podcastak entzuteko erabiltzen duzun aplikazioaren bidez, edo ahotsa.inforen bidez jarraitu dezakezula. Besterik gabe, ongi izan eta hurren arte.
Radio venceremos rompiendo cercos.